eta azkeningoko elkarrezketi falta dazku, esan txutien moduen amendaku Mikel Etxebarria, Txakuntxo Txalaparta taldetik. Ai, alanda, bai. Eskerrik asko, eguerdion, Mikel. Zeu hori, aukeri gaitxik. Bueno, hau apurbe da improvisaue, bai, bueno, bukaera ezin hobi emongo txagu gaurko bigarren egun honetako zuzenekueri. Mikel, konta apurbet, zer da Txakuntxo? A ber, Txakuntxo da talde bat, oin dela piloa denpora ondana, hazikeraten hasi zen Egoitz Barrena eta Nekoaz. Eta, bueno, eurek okin zebien ja tabloi pare bat eta holan dantzako zer modure, dantzako partaide modure izin ziren, alkartasunan, eta gustatzen zan atzoien txalapartia. Eta hasi zen Eneko, denpora garrenien, talde modure formalizeko gara, izena mintxon Txakuntxo, eta nire ostras, que guai, nire alpuntin zan nahien, eta gero, hasi izan gara apurbet fuerte, txalapoteuk eta organizeten 2015 inguru. Gero etorzan zera, el COVID. Pandemiz, Eta horre okin zan duen partaide gehiena, emuneko izeun. Ja esan etorten izen, orain jungo nahi, gero inoz datoz. Apurbet ekintxe para, ez da? Eta geratu zan garen apurbet bi, neu eta Nerea Gazaga. Eta, bueno, ordutik aurrera, noiz ipenien geratuten izen gara, joteko edo ekitaldi batzuk itxeko, lan solemne eta geratuteko. Eta, bueno, da talde bat, herri txarrakin jobina, apurbete kulturi dalata, en plan, aburritxoan gara lako, esaten bagi. Ondo da, eta oso politxe da, Eta ekintza askotan parte hartu duten zuia bai? Kultur talde askotkaz zauzi elkarlanien. Bai, bueno, saiatuten gara, ondino bai jotxut, aurton hartu neuk apurbet zer dan taldie. Testigue. Ze, bueno, eneko eta beran biziak orain, da, noiz ipenien zuten gara lekutara, ditxuten dozkuie, egize da igual, nahiko berdetsu ibili garala, ze, bueno, maile aldetik edo apurbet amateur gara, eta eneko izen da apurbet irakaslie, eta orain ez da bil, da nire neko hartu testigu, eta, bueno, nirak itxenagaz, hasi gara, no? Osa, jarraitu du. Eta, klaro, ni hasi nahi aurton, apirilen inguruen, eta, klaro, momentuz danontzako da, gude bonantzako, momentuz gitxitzu gara, bueno, bost, gitxi bezta. Bueno, ondo da, talde majue da. Hori da, eta, bueno, interesa edo gudunein da, ez aburri du, gauzek egin, herrizentzako aske, eta kulturien alde, eurrera egin, eta, bueno, geure bizotxa purtxuten mon jenti, ez da itxelan esan. Bueno, beti deializ, herritar hori, gure bazuien parte hartu, Txakuntxo, taldi egiritze dau. Hori da. Eta, bueno, orain irratiz amaitxuteko? Bai. Ondo zauz, gustora? Bai, zenbakita, hori. Ondo. Irratizari buruz, badakizu itxuk irratia martxan dago, ez da bere? Da postuten nahi, beste herritar bat nahi, esan dut, ostra, que buena, ez da behazten. Posten nahi nube, azte bete darugu, eta zuretzako utxune bat bete dela pentsaten zu? Bai, totalmente. Nik hasi nahi niko biharrera zuten da irratiz eta imintzen, da esan dut, itxuk irrati minut, ez da hu, ez da gula. Da nahi entera. Eta gero esan dozten niko alone, bai, asko da, ostra, que buena. Da, ni betza, oza, okin jaten gogue, irratitxu da imintzeko da lo que sea, bermiotarrez entzuteko berbetan, ze, hori apurbet zeuen medallitetxu da, ze, meritu dako bermiotarrez berbaitxie, eta mantenitie hori... Bermiotarra, euskalkiz, euskalkiz esaten da ben. Ze apurbet tristi da panoramatxue. Bai, egoeri, ez da. Bai, bueno. Eta proposamenik dako zu irratizari plazaratuteko edo eskaerarik? Eskaeri danak... Pertsona moduen, talde moduen? Eskatuti beti da, no? Bai, ez da hitz, ni pentsaten dut zeoek aldozien dana egin, herrizen, herritar asko teniz beti prest, gauzek eta itxeko, ez dakit ze planin dako ze ondino neue hamen gabiltze ze jaizetan, da neue nahi entera ondo, bai, eske ze esan gotxu. Horren beste, aldi zein irrati zen da ez da izer. Bueno, guk geure
atiek, geure bidiek, Vale. harreman duteko zabalik okinguz beti, eta Vale. proposamenik badako zuen ametik aurrera, bakizu hemen ongo gara. Podcastak edo zera, hautzen Aha. zauzina egitzen, txulo dauz, da, jenti, da, jakitzeko zer dauen herren hori borbor, no? Edo zer dauen sukaldatuten, politxe da. Eta zeu epe, txakuntxo moduen gure bazuien. Claro. Zeu ekusi nien etorri. Eguno baten zeuzen preparatzen nahi, ari izango txat. Oso, ondo. Bueno, prepara, gaur sorpresa berezi bategaz emongo txagu bukaerie saio honi. Eta, bueno, bukatuten jungo gara, bukatu baino harina, eskerrak emon zeuri, Mikel, geugaz egotiarren azkeningoko elkarrizketa honetan, daborduko 3.10, eta esan zutien moduen, bukaeri emongo txagu programa oneri, ala esan, bai. Eta gogoratu, eta Mikel, zeuri bai ingo txut hemen gauzela, joko bataku, bakizu? Ez. Bitu, joko bataku martxan, azte honetan, eta elkarrizketa askori eintzagu jolastu, bueno, parte hartuten dautz, elkarrizketatu asko, eta gauzie da, noiz pentsaten zuingo dauela zaparra die jaizetan, inbizu aukeratu egun bet, esango txut ireiak, gaur, zazpi, sortzi, bizar, eta bederatzi hartunde dauzela. Ez da balizo ez da balizo zirimira, zaparra doi esan bide. Bai, ondo, auri. Ostikadi datorreniko, esan esango zu. Ja behatxe hartuten dagoen, nik 10 esango. 10? 10, nik número 10. Bueno, esango txut premiso dauzela, kamiseta bat, itxuki irratizena, gero tekimoan armozue, eta irratitik turbet, bai. Azuire, bai, hiru gauzek, turbet, irrati, estudizo barrizetik. Nik udot hori, errezaten ongo nahi, ez da inoreri, ia etxe maduen 10-an. Iraiak 10-an orduen, apunten gozaitxut, eta bai, Bai, errezakarako lan otxinoteko. Ondo. Eskerrik asko, dan hori, eta geuren txulieri, akorda, beratzi lau, iru beratzi bi, bosei zazpi, arratsaldean ikusko gara, txupina zuen, eta bizarbe bai almiken, huitxitagaz itxiko txutie, harri nau, esan txutien moduen, komentat txutien moduen, sorpresatxu bategaz emongo txagu bukaeri gaurko programa honi.